Kaixo, arratsaldeon guztiei. Bueno, Josebak esan duenez, Txomina Destitik gatoz, nik egingo dut apur bat aurkezpena. Hemen dago Begoña, English teacher, Nekane da bosgarren mailako tutore bat, eta ematen ditu zientziak eta matematika, eta ni Maria naiz, beste tutore, bosgarren mailako tutore bat, eta ematen ditu gaztelania eta euskera. Bueno, kokatuko dut apur bat eskola, Txominaresti Leioan dago eta haur eta lehen hizkuntzako eskola publiko bat da. Dauzkagu 400 ikasle inguru eta horietatik 62 bekadunak dira. Datu hori guretzat oso importantea da, ba, gure lana aurrera eramateko. Orain dela urte batzuk sartu ginen kalitate hizkuntzan, gero lortu genuen IKT maila aurreratua, orain dela bi urte. Eta sartu ginen sare hezkuntzan. Aurten ja gaude hasi gara zikloa eta bosgarren mailan gaude eta gaude hirurak sartuta sare hezkuntzan, guzti sartuta, egiten dugu guztia iaia ordenagailuz eta sartu gara ere beste pauso bat aurrera eman dugu eta sartu gara ere hezkuntza trataera bateratua. Orduan, ekipo bat gara, guzti, irurak lan egiten dugu ordenagailuz, eta gutxi gora bera, bueno, elkarrekin goaz. Eta orain Kanek azalduko dizue nola izan den eraman dugun prozesua. Kaixo, iaz sartu ginen sare hezkuntzan, seigarren mailan, gu seigarren mailan geundelako, eta hasi ginen tabletekin eta liburu digitalekin, lehenengo pausoak emoten. Baina kurtso amaieran ja pentsatu genuen guretzat ez zela proposa, beste modu batean egin nahi genuela lan, eta orduan aldaketa batzuk pentsatu genuen egitea. Haien artean izan zen tabletak ustea eta erabiltzea Chromebookak, eta beste aldetik liburu digitalak ere erabaki genuen ustea eta gure material propioa sortzea site bidez. Orduan, kurtso honetan sartu gara Jesuitean, Chromebookak erosi ditugu, saitezen bidez prestatu ditugu gure materialak eta Mariak esan duen bezala hizkuntza trataera bateratua proiektuan ere sartu gara. Chromebooken asuntoa nola izan den ikusteko prestatu dugu timeline bat, sakatzen baduzu mesedez. Lasai, atzera joan zara. Bueno, lehenengo gauza egin genuena esan zen pasaden kurtsoan maiatza inguruan gitxi gora bera, Zenon enterpresarekin jarri ginen kontaktuetan, jakiteko haiek zeuskaten eskaintzak, zenolako Chromebookak zeuskaten, zeinek ziren presioak, ezaugarriak eta dandana, eta guretzat zein zen ba, ikusten genuen aproposena. Kontutan izan da, bekadun pilo dauzkagula, eta Eusko Jaurlaritzak eskaintzen zuen bekak sare hezkuntzan egoteagatik. Orduan hori dana jakinda, ekainean berton egin genuen bilera bat, momentu horretan laugarren mailan zeuden umeen gurasoekin. Bilera oso importantea ikusi genuen batez ere gurasoak lasaitzeko, oso kezkaturik zeudela, entzuten zutela, egingo genuela, ezberdin, eta bar, eta orduan bapizka bat lasaitzeko oso importantea iruditu zitzaigu momentu horretan izatea. Hor, bueno, saiatu ginen duda guztiak azaltzen, komentatu genuen zenolako Chromebookak ikusita geneuzkan, zeinek pentsatzen genuen guk aproposa zela guretzat, eman genion ezaugarriak, komentatu genuen beken berezitasunak eta nola posiblea izango zen beken bidez erostea, galdera tipikoak izan ziren bekak ez zeuskaten, hau, klaro, haiek ere nahi zutela, eta bar, bueno, arazo guzti hori saiatu ginen solventatzen, eta hori, saiatu ginen lasaitzen batez ere. Orduan gero, iraian, hasi ginenean, sartu ginen ja Jesuitean, partaideak bihurtu ginen, eta lehenengo gauza egin genuen asan irakasleak bezala,
Chromebooken ikastaro bat egitea, Chromebookari buruzko ikastaro bat egitea, seguretzat ere, bueno, ezagutzen genuen, baina ez gehiegi. Orduan izan genuen egun batean, ordu batzuk, baina oso interesgarri izan zen, ba, hobeto ezagutzeko tresna eta jakiteko ze posibilitateak zeuzkan eta nola erabili umeekin eta bar. Umeak hasi zirenean, ba, oraindik ez gen euskan Chromebookak erosita, eta hasi ginen eskola 2.0ko ordenagailuekin, baina sartu genituen irudia, ba, Chromium irudia, ba, pizka bat Chromebook bezalakoak izateko, eta umeek ohituratzeko Chromebookak erabiltzen. Ordun eman genuen irail osoa ohiturak hartzen. Lehenengo, nola pizten zen Chromebooka, nola matatzen, nola usuario sartu behar zen, no zeuden fitxategiak, nola egin behar ziren gauza guztiak, eta hortik aparte, drive erabiltzen, ba, nola sortu karpeta bat, nola konpartitu, nola sortu dokumento bat, nola mugidu, kopiatu, konpartitu, bueno, tresna guzti horiek nola erabili eta haiek pizka bat familiarizatzeko eta trebetasuna lortzeko. Eta egia sanez, bueno, umeak pospozik zeuden, desde luego, eta orduan hori ere laguntzen du pilo, ba, aurrera eramateko. Gero ja urrian beka deialdia atarazenean, erosi genituen Chromebookak, eta hasi ginen Chromebookak erabiltzen lasaitasun osoz eta arlo guztietan. Bueno, hemen daukagu argazki batzuk umeak Chromebookekin eta daukagu bideotxo bat, baina gero azkenean ipiniko dugu. Gehien erabiltzen dugun programak, umeekin, umeek lan egiten dutela haiek, ez guk haiek, badira, bueno, Google eskaintzen dituen guztiak, ba, dokumentoak, aurkezpenak, formularioak eta, bueno, topatzen ditugun guztia. Gero Gokon QR erabiltzen dugu kontzeptu mapak egiteko, ikusten dugulako nahiko intuitiba eta erresa dela, eta bere alarrapatu dute eta gustatzen zaie pile. Taintos erabiltzen dugu denbora lerroak egiteko, eta hau ere gustatzen zaie pilo haiei, eta haiek eskatzen dute, eta egiten dugutan lain, eta egiten dugutan lain, osea, gustatzen zaie. Kahoot, ba, kontrol antzekoak egiteko, baina joku bat bezala, hau ere da kriston arrakasta duena. Gero Padlet eta Linoid erabiltzen dugu horma irudi digitalak egiteko. Kalameo liburuak sortzeko, GeoGebra matematiketan erabiltzen dugu pilo, Educaply, bueno, YouTube, eta hainbeste programa daudela, umeek erabiltzen dutela egunero eta oso trebetasun handiarekin, la verdad, bere ala harrapatzen dute. Jarraituko du Begoña kontatzen pizka bat, nola daukagu antolatuta gaiak. Arratsaldeon, entzutena? Ez, sakatu. Bai, arratsaldean, orain bai. Bueno, hau da gure ikasle daukaten motxila gaur egun, ez daukagu testu libururik, eta daukatena da arlo bakoitzeko zait bat. Orduan, ikusi duzu, eta daukagu arloka zait bat, esan dudan bezala, eta hizkuntza trataera bateratua dela eta erabiltzen dugu testu mota berdina hizkuntza guztietan, baina genero desberdina. Kaso honetan, hemen euskeraz gaude erdiaroa lantzen, uste dut ipuina izan zela, ez aldrebez biografia, gero erdera ez... Gizarte zen. Gizarte, bale. Bueno, ipuina, erdiaroa, bestean biografia, gaztelaniaz, eta ingeleraz antzerkia. Bai, itxen peska, bueno, komentatzea, zait bakoitzean daukate behar duten guztia, autonomoki lan egiteko. Bai iztegiak, bai gramatika, bai bideoa, oza, denetarik, haie behar duten guztia erabiltzeko. Eta daukate pauso-pauso aktivitate guztia, sekuentziazioa. Bueno, hau da naturzientzietakoa, hau da matematikakoa. Eta gero erabiltzen dugu batez ere Google Drive. Ordan, irakasle bakoitza dauka ume bakoitzeko karpeta bat, English Laia, English John, eta honen barruan haiek sortzen dute proiektu bakoitzeko karpeta bat. Ba, kasu honetan Middle Ages, egonda, Wild Animals, en fin. Eta proiektu bakoitzaren barruan daukate lana individuala dena eta taldeko lana dena. Ordan, irakaslea kontrolatzen du
perfectamente zer egiten ari diren momentuan, zer egin duten eta zer daukate pendiente egiteko. Honen inguruan egiten dugun lan beti. Haiek egiten dutena da zaiten dauden aktibitateak, egiten dute kopia bat eta haien drivera pasatzen dute. Nola egiten dugu hau dana? Ba, programatzen, koordinatzen. Hirura batera gaude, bestela ezinezkoa da, koordinazioa ezinbestekoa da, eta daukagu dokumento bakarra non programatzen dugu dandana. Hemen ikusten duzue, más o menos, hizkuntza bakoitzeko. Bueno, hemen, hizkuntza bakoitzeko edukiak zeintzu landuko ditugun, gero pizka bat aurrerago alde metodologikoa beti komunak dira, erabiltzen ditugu gauza berdinak, gero ebaluazioa, nola egingo dugun ebaluazioa rubriken bidez, eta rubrika, hainbat rubrika daukagu amankomunean, komunean parkatu, hiru hizkuntzetan. Bueno, gero hemen daukagu egunerakoa linkeatuta, eta hemen ja arloka bakoitza programatzen du saioka egingo duena, bai? Hemen alarrosa ikusten duzuna da aldatzeko urren urterako daukadana, hori da. Beti aldatzen, ezer ez da finkorik. Gero, hau izango litzateke irakaslaren kuadernoa. Lehen geneukana karpeta baten, ba, hau hain zuzen da Nekaneren kuadernoa, eta dauka karpeta bat tutoretzarena dena, hemen ume bakoitza dauka artxibo bat, eta artxibo hau konpartituta dago gela horretatik pasatzen garen irakasleen tartean. Eta hor, gehitzen ditugu gure anotazioa, gure inpresioak, gurasoekin hitz egindakoa, irakasle taldeak pentsatutakoa edo hartutako akordioak, en fin, dena gelditzen da hor, eta oso interesgarria da eramatea rekonto hori, ez? Gero dago, beste karpeta bat informazio orokorra dena, hau da, eskolari dagokiona, egutegia, araudia, protokoloak, en fin, gauza horiek, komunean direnak, eta gero ja arloko karpetak, irakasle bakoitza daukana bere arloari dagokiona. Eta hau da, bideo txikitsu bat, ba ikusteko nola jarduten diren umeak, bueno, sin más. Uste du daudela timeline bat egiten, ez? Ikusten duzuen hemen bideoan, noizean behin erabiltzen dugu eskola 2.0 koordenagailuak, ba, bueno, bateriari gabe kartzen dutena, edo dauzkagu bospa-bost eskola 2.0, bada espada, igual noizean behin erabiltzen dugu. Niri guztetan zuzera. Aki da, ona? Bueno, hau izan da dena. Eskerrik asko. Galderarik.